Kaixo eta ongietorriak flop kulturara nire kaskoak dabitze kraketeatzen nire buru barnean. Nireak ez, beraz, egunon, eguerdion, atxaldeon eta gabon gure ikusentzule guztiei bereziki Aizemin eta Bibiana Bakanari gure fan sutsuak. Hau entzuten, hariko direla, espero dut egun zoragarria izatea edo izana. Izana. Eta lanera bidean bazaudete, gogoratu begiak errepidean. Eta utzi lana. Hau da zuen seinalea, utzi lan hori. Zaudete konten. Baina orduan ez gaude, ez gaitu zentzunga. Nola ez ez? Ez dira egongo lanera bidean. Egia da. Ja. Movida. Movidon. Ei! Movidon. Egabalko genuke noiz behit rollo, TikToka ikusi guztien plan, Gabon mundu guztiari, excepto, no ez da excepto euskeraz? Ezik. Salbu. Bai, salbu. Eta gauzak esaten en plan, gaur goizean kafe hartu dutenak. Edo atzo, edo gaur katzai entzun duten pertsonei. Bai. Nabil kafea uzten. Bai? Kafea ez. Zidan du kafe bat goizean. Baina geundelako kafetegi batean. Baina nire etxean ez dute daten kafea ja. Okay. Bakarrik batido de proteínas. Como huele aquí a basura. Nabil, nire fitness lifearen 17. saiakeran, Nabil jaten urde bat bezala. Nik uste dut ez ditu dela ongi egin matematika. Nik uste dut ere. Ze jaten ditut produktu hiperproteiko mordo bat, baina, klaro, oso sasianteak dira. Zarete superastunak. Osea, zaudete obsesionatutak proteinarekin eta mierda guzti horitik, eta gero jaten dituzue animali hormonatu nazkagarriak, gorpuak jaten dituzue, eta igual zaizue hori. Osea, kontrolatu lehenengo zer jaten duzuen, jan. Baina hormonak hobeak dira. Sí, claro. Nire lagun mordo bat bizitza, hobetu duten mordo bat hormonak. Hobe da, soia esnea, no ez da soja euskeraz? Soia? Soia esnea. Eta badakitu soia texturizatu ateratzen diztula titio batzuk zoragarriak. Badakitu soia texturizatuak. Hormona naturala. Soia, nola zeta texturizatu euskeraz, toma ja. Badakitu batak daukala edozein gorpuko baino proteina gehiago. Zu badakiz, eske bai. Bai badauka. Eta landaretatik ere proteina asko. Ke badakit, ke jaten ari nabil landareak, bai. Baina kafea uzten ari naiz. Ez aita petezitzen. Ok. Bai, uste zer ikusi dauka dela, ez dut garbitzen kafe makina. Ordu. Daniel, ez da garbitu behar, osea, marzio ur bat. Hori da? Eta hori ez? Uste desut. Bueno, nire etxian ez dut gogoko kafe hartzia, zer gainera, jaiten manaiz eta kafe makina utzikoa dago, egin behar dut kafe makina oso bat niretzat bakarrik. Eta horrek pereza mordo bat. Nahi zuparitza bat ola txikitxo. Bale. Baina horrek pereza gehiago eman biako ditu. Inbiot egunero. Ez nau bat ere ziur. Nik matxa, edan matxa, te matxa. Bai, hori askoz ere errazagoa eta simpleagoa da. Bakarrik gomi naiz 3 ordu laurden nire batidorarekin. Bueno. Batidora ceremonial. Ezin da egin elektrikoki, kon la batikao. Jendeak egiten du, baina ez da honena. Ze berez matxarekin ez duzu metalik erabili behar, ze matxa erdoiltzen da. Hello? Erdoiltzen da? Bai. Eta gero jaten dezu erdoilkeria? Bai. Ai ama. Beraz egin behar da, bambuarekin. Bambu. Bale. Bazbana beste bat izan dira bambu. Bai, badakit. Guazen gaurko berriekin. Guazen. Hasiko nahitzak esatzen. Como huele aquí a basura. Munduko parkin lari txakur guztiei. Beste multa bat. Zenbat aldiz multatu nauteia gaur? No, gaur ez. Hemen. Sei aldiz gaur. Hemen flop kultura nagoenetik. Gure 89. programan. Zenbat multa izan ditut? Pues igual 7. Eta badizu zergatik den beti. Ze ziur nago egin dutela nahita Telpark aplikazioa ez doala inoiz. Orduan zu iristen zara, ematen diozu Telpark dena perfecto, ez da irekitzen zu bazoaz, porque egin berituzu gauzak, porque bauzu bizitza bat, ez zara egon behar, 4 ordu hor kotxeari ota jartzeko, orduan zu bazoaz eta aplikazioa ez da irekitzen. Ez doa, error, bapatean itxi baruzu berriz ireki. Claro, ez doa, ja azten zaizu. Claro. Nila hasi naiz gozaltzen, nila nire tortilla jatenaren naiz, ja, aztu zait aplikazioa. Zegertatu da, 12 euro ordaindu behar izan dituala, multa hau kantzelatzeko. Eta gainera, multa ikusi duanean, isuna ikusi duanean, esan dut, noa kantzelatzera, sartu naiz Telparken, a la primera ireki da. Horrela da. A la primera ireki da. Horrela dira gauzak. Osea, eske, tío. Saiop.
Bai. Txoriak ez dira benetazkoak, droiak dira, eta Telpark aposta dago gaizki egina. Eta beste gauza bat esan behar dut, zergatik ez ezu ordaindu makinan? Pues porque zertarako daukat nik aplikazio bat. Baina ez doa. Ja, Orduan zoaz makinara. eski aplikazioak dauka gauza bat zoragarria dela, zu jarri dezakezu, como imaginatu, nahi duzun denbora guzia. Vale. Eta gero kantzelatu. Eta gero kantzelatu bakatik, eta bakarrik ordaintzen duzu egon zarena. Claro. Eta hori da oso guai. Baina gero ez doa. Baina gero ez doa! Bai. Eski da mierda puta bat. Lo que te da Eta por lo tio que te egon gara quita. ordu erdi gozaltzen. Ordu erdi egon gara, kafetxo bat hartzen. 12 euro. Justo pasatu hartzen pertsona bat, hau jartzera. Bai. Gaudela en medio de la nada. Panoptikoaren mitoa. Osea, hemendik ateratzen gara Euskal Herritik eta ikusten dira como bola hauek, desertuan dauden bola hauek. Ikusten dira, justo ordu erdi hortan pasatu da pertsona hori. Izundua izan zara. Bai, 12 euro. Beira. Gogoratzen duzu, duela gutxi egon nintzen, ez dakit zer ikusi neban? Ikusi neban programa, ikusi neban Homo Zapping programako klip bat. What? TikToken zirkulatzen. Eta ez da, berdin da. Baina zegoen kontzeptu bat, ahaztuta duguna, ja. Egon zen momentu bat, gure giza zibilizazioaren gailurrean, non aparkatzearen gatik ordaintzea zen excepzionala. Ja. Gogoratzen duzu? Bai, bai. Osea, egon zen momentu bat, non gune urdinak, edo gune gorriak, edo gune berdeak, edo dena delakoak ziren los menos. Ja, ja, Pero ja. los muy menos. Ja, ja, Eta hori ja. ja galdu egin dugu. Ni bakarrik esango da gauza bat, ni burlatakoa naiz. Bai. Burlatan aparkatzea da, bueno, el Grand Prix. Osea, zu ez dakizu inoiz zer aterako den hortik. Noizbait, jartzen badute, gune edozin koloretakoa burlatan, nik gauzak erreko ditut, eta hemen gelditzen da grabatuta. Hori altu egizegoen, espero, ez Espero lanean ez, bidea... baina hala ere, bidean bazoaz. beldurra eragin behar dugu. Bai, Beraz, egia da. hori. Egia da. Guazen berri honekin. Itxoin, zerbait neukan esateko. Bai, lehen excepzionala zen gune urdinean aparkatzea, lehen sare sozialek ez zuten publizitaterik, lehen susatu zeike YouTubeen, Ja, ikustera ja, Alberto ja. Gambino purpurina lirikvideo.mp3, Bai, ja, anuntziori gabe. Bai. Eta horregatik nabil zaharra eta amargaua bihurtzen, ze lehen baziren hobiak gauzak. Bai. Baina gero jendea ez zen hain ez bitarra. Supongo que lo que nos dan... Bueno, publicidad. bazen, Igual ez hain publikoki ikusia, baina bazen. Baliteke. Ez bitartasuna ez da zer berria. Falete. Kotxari buruz izketan, Bai. noiz duzuzuk teorikoa. Teorikoa irten zait 29an. Osea, que bihar- 29an. Hau ateratzen Bihar denerako, daukat bihar- teorikoa. Ai ama, ez dut suspenditu nahi, baino ez dut ikasi nahi ere ez. Vale, zenbat test egin dituzu? Utz. Osea, 0 test, eta gaur da 21. Es que... Zer? Guapa, la pandemia es pa todas. Bai, Es que... horrela dira gauzak. Baina aterako dut. Ikusiko dugu. Hau da, guztiok dakigun filosofia. Munduko gizon guztiek dute karneta. Munduko Ez gizon da guztiek. ensaia. Guztiek. Guztiek baldin badute, Hori da. cariño, guztiek izan dezakegu. Santiago Osea, Segura. Hori ala da. Bai. Ez da izan bihar zaila. Es que... Irakurdi nuen diapositiba lehenengoa. Eta? Lehenengoa, ikasi dut, badaudela motordun behikuluak. Aha. Eta badaude Garra- behikulu batzuk motorra dutenak, baino ez direnak Ja. motordun behikuluak. Ja. Ez que van a pillar. Badoaz. Ja, hasieratik, ja, Nire- lehenengo binetatik doaz a Nik pillar. nire azterketa egin nuenen galtu ziaten. Triziklo batek Venga. teiatua baldin badu, gerrikoa jarri behar du. Eta nien plan, Komo? Nola triziklo bat teiatuarekin? Bai. Nire amonak gurpilak balitu, motor bat izango litzateke. 50 millones. En fin. En fin. Daukagu berri zoragarri bat zuekin partekatzeko. Bai, kontatu nahi diet gure entzulei, esan behar duen entzulei, baina ez dakit inor ikusten duen hau. Esan, mesedez, iruzkinetan. Asuntua da... Inork ez du bidali WhatsAppik, ez? Segi, 08 bederatzi bat, Dios. 08 bederatzi. Oye, bidali WhatsApp bat, Me cago ilusia en la egiten ley. dit. Izugarrizko aldaketa bat egonda K-pop Itxoin. panoraman. WhatsApparen zemakia, baduzu hor? En. Bidali 608, bederatzi bat, zortzi bederatzi, bederatzi sei. Tío, bidali gutxienez, jo que se, Kaixo. maricones, no sé qué, nahi duzuena, baina bidali zerbait. Ez gare, ez da gorrozatzeko bezain Tu, importante. ikusi duzu, ze, bakatu, eta egiten kapoparena, nire kamiseta eta hau, ze igualak diren. Bai, En difuminatu plan, egiten es dira. que literalmente desagertzen da. Eskuminak. Qué fuerte, Arroxa Bai. iguala. Oso fuertea da. Venga.
Ia gure ondotik hegazkin bat pasatzen den bezain fuertea. Egonda, izugarrizko aldaketa bat K-poparen panoraman, eta badakitzu zarela jarraizaile sutsu bat K-poparena, eta badakit superprest egongo zarela hau detailean azaltzeko, baina hori baino lehenago badaukagu zuzenean erreportari bat, esaten didate konexioa prest dagoela, zuekin guztioekin gure erreportaria Laura zuzenean. A Manon la han sacado de las catáis, tía, muy ¿Qué me dices? fuerte. Dicen que por un hiatus, pero huele pestes. Huele pestes. La había liado ya, que era la última que entró. Este Y como que no se esforzaba tanto, tía. Como saquen a la Manon. Ala, gure eskerrik Vale, asko. hausten la peloponi. Manon! Eta guazen hitz egitera musikaren inguruan. Badugu denbora ze aste hauek izan dira dena musikarentzat. Bai, Boa! Zer dauda? Zer ez da gertatu aste honetan? Konta jazu, bat, bit, ja. Vale. Asteko K-popari buruz hitz egiten hasi garela, hitz egingo dugu Pinky Up abestiaren inguruan. Ai, ama. Cat's Eye, azkenaldiko talde arrakastatsuenetarikoa, Bai. atera du abesti berri bat. Baina Manonekin? Pinky Up. Ez dago Manon. Hori da kontua. Manon da Cat's Eye taldeko kide bat. Eta berak hartu zuen hiatus bat. Bai. Hiatus da como break bat. Pero huele peste. Pero huele peste. Claro. Eta kontua da, anuntziatu zuten, abesti berri bat eratuko zutela, no seke. Eta egin nomen dute portada bat, edo ez dakit zertan agertu da Manon. Osea, seiak elkarrekin berriz. Cat's Eye is 6. Eta orduan mundu guztia rollo, Manon itzuliko da, berriz bueltan gaude, Manon itzuliko da, eskerrak, thank God. Ze gertatu da? Pinky Upen ez dagoela Manon. Egon dirako atxelan horitzen dugu niguan, ez da egon Manon. Aiko atxela. Eta dirudienez, Manon ez da itzuliko. Eta eskiz dabiltzate ongi portatzen Manonekin. Baina esker realitian liauza den mordo bat. Baina ez da gia. Ez dakit, ni bakarri daukot gure Lauraren testimonioa. Ez dakit, enbidia diote Manoni, ez dakit gertatzen ari den hor, ni ez nago oso jarrita. Enbidia diote? Baina da, como, K-poparen munduan, mira, gauza bat ez dut gustatzen K-poparen mundutik. Dela sekta bat. Azteko. Bai. Eta sekta den einean, ba ez dute deus kontatzen, tio, dena Claro. dago como sekretupean, ez dute hitz egiten gauza ben inguruan, dabil, como mundu guztia esaten, ba, nonostia dago Manon, eta, nada. Carmen, ven aquí! Orain bai, Pinky Up abestia da, Bai. dena. Bada. Luar, bilatu favorez YouTubeen Pinky Up, Bai. P-I-K-P-I-N-K-Y-A. Eta gero Up pelikula bezala. Eta da, pero dena, baino munduko denarik denena, osea... Niri etengabe harritzen nau Cat's Eye daukon talentoa, ez idazteko, porque ez dute haiek Ez idazten, idazten. baina jasotzeko munduko letraik tontuen. Mierdak. Ez da mierda, da Osea, como hain ez, sumamente tonta da zoragarri, dela bere kontzeptu claro. propioa. Dira como munduko bimborik handienak. Baina da como shitpost. Bai. Da como tuntun zahur. Bai. Itu da dialogo maila You hori. so lit, congratulations. Uste egat bordo bat. Mundu zarekin Pinky Up. Ikusten oso divertigarria, oso martxosoa, oso saltagarria, berdin da ze hizkuntza hitz egiten dezun, ze ulertu ezkero letrak ez dauka zentzurik. Letrak ez dauka zentzurik, baina ez Orduan, zora ya está. garria. Pinky Bai. Up. Hau da super radiofonikoa. Bagitz egin behar dugu bitartean copyrighta ez jausteko, Egia salto da. ez egiteko, orduan bitartean hitz egiten dugu, baina da perfecto. Ya está, hau da, entzun zuen etxetan, Pinky Up dela zoragarria. Gero dauko break bat eta egonda koreografo eskizofreniko bat. TikToken virala egin dena egiten dituelako koreografia super arraro eta como desagradable batzuk, bai behin ere energia oso altua izanik. Niri asko dibatzen izan da ikusteak, bilatu bere izan ez dakit zein den. Ba, hau gertatu da Cat's Eyeekin, gero hitz egingo dugu Coachellaren inguruan, hor badugu luze hitz egiteko, baina guazen beste musika berriarekin. Nirea? Ez? Ah, bale. Musika berria. Ni daukot bat, baina oso txarra. Ah, ba, esan, ego. Ah, bale. Atera dagoa besti berri bat Martin Urrutiak. Déjalo ir, me decís, pasa página. No te aferres. A ber, Zer? konte guzu zergatik hauden berria. Ze ikusi neban, beira, Martin Urrutia, Dios le bendiga, vale? Egonda zirkuituan, egonda... Egonda arrakasta operazioan, eta egonda gauza mordo batzuk egiten. Getxokua da, tipua, muy sin más, eta ez era ipagarria egin bizitzan niri dagokidanez. Baina ikusi nuen abesti hau Twitterren, eta gelditu nintzen begira, zeren eta bideoklipa da hain sumamente terrible.
Terrible. Da bera, como logela baten sartuta, logela estetika ja amaitu da egin zuen Aimarzetak duela 15 urte, eta mundu osoa dabil bere logelan sartuta, ze logela orain oso melankolikoa da, pues jo que se mundu gerraren gaitik. Justin Bieber, itzengo dugu. Mundu osoak egin dau logelako, oso ongi, bale, videoklipa da terrible, porque dabil como egiten dantza interpretatibo oso arraro bat, eta saiatzen egiten. Ez da inbeste mugitzen, Maddie Ziegler bezala, bale? Baina, bakarrik entzun dut hau, abestetik bakarrik entzun dut hau. Déjalo ir, me decís, pasa página, sigue adelante, no te aferres. Ez nau ziur gustoko dudan. Ze uste dut baietz. Baina gero pentsatzen dut da Martin Urrutia. Ez que nire kezka da, behin etorrez dela dan, eta zentzia dela, gustoko dela Martin Urrutiaren abesti berrietan ni. Hori da, armaixutik urtetze baino, kerragoa. Hori da. Mesez, ez izan publikoki. Nahiago dut transa izatea. Nahiago dut, espresatzea Peace King bat daukotzula podcastean. Baina bai. Ez que melodia oso tontua da. Broman nabil, gustatzen bazaizu, aurrera. Ez dakit gustatzen zaidala, ze bakarrik 6 segundu horiek entzuten ditut, baina mesedez utzi gure iruzkinetan gustoko. Zure etorkizunean entzun bazenek, Vanessa, Bandi Mateo? Balikteke. Ez? Esan. Entzun, bazenuke. Nuke, iraganean. Bazenuke. Bai. Bakarrik entzun bazenuke. No. A ber, zer nahi dezu esan? Entzun ahal izango bazenu. Bai, etorkizunean bakarrik entzun ahal izango banu. Abesti bat, izango lizateke Martin Urrutia. Edo Martin Urrutia, edo yo creo en Dios a mi madre. Zen aukeratuko zenuke. Uste dut Martin Urrutia dudi gabe. Edo... Ikusten, hori adibidez bada kultura musikala. Martin Urrutia. Kika Loraz. Martin Urrutia musu bat hemendik espero dut izatea Operación Triunfoko konkursante batek izan daitekeen paturik oberena dela hemendik 6-7 hilabetera sartzea antzerki obra mediokre batean eta horlan egiten egoten 7 urte. Ez que Martin oso ongi posizionatuta dago. Ze oso ongi egin zuen. Bi Javien artean, esan nahi duzu. Azteko, eta gero egin zuen oso ongi, ze bikote batekin hasi zen lehiaketaren bitartean. Egia da, bai, claro, hori oso karpetazoak bai. Oso ongi funtzionatzen dute. Eta bigotea Juanjo Bona. Yes. Ikusi duzue, gainera hemen Iruñan Juanjo Bonaren fanek egin zuten TikToka. Bilatu behar dut hori. Juanjo Bona, askatu. Juanjo Bonak egin zuen kontrakoa dela establezidu bere burua 50 urteko emakume artista gogokoena bezala. Oso fuertia da bikotea izatea. A ber, eaurkitzen dudan. Eta niri asko harritu ninduen nola Operación Triunfoko Akademian dagoen hainbeste full follar. Full frontal follar. Ez da, hainbesterako, A ber, ez dute bat ere izkutatzen. Hombre, es que jendea da una guarra. Eta ikusi nahi, no, ez lasaiaketak, baina ikusi nahi ditu 18 urteko nerabeak, en plan, chica. Samantha Valentines con el precuma tope. Amor, osea, zarete turbia batzuk. Ez dut orkitzen fanen TikTok. Juanjo Bona. Juanjo Bona. Mis tías. Juanjo Nona. Vale, jarretu dezakeut, ja. Bai, Vale, Lady Gaga katera du abesti berri bat Doitxirekin. Hau ez da abestia. Runway deitzen da. A ber, berez ez da abesti bat como tal bada, baina da como... Txiste bat. Banda sonora bat. Bai, hori da. The Devil Wears Prada 2 pelikularen... Soinu banda. Soinu banda. Eta, por cierto, atzegon zen premierrean... Guapísima. Beira. Legendary. Eta Runway da, dena. Eta... esaten da, abesti... Osa, iruzpalau pabost abesti grabatu dituela... Devil Wears Prada-rako? Bai. Zera, berda. Shape of a Woman. Aipatzen dira izen batzuk, Chapel Roan. Nik galduko nauzue. Zer izan gehiago? Zer zegoen beste izen? A ber, aipatu da Madonna. Ni ez nagoa ziur hori egia izango denik. Horren berriak ditugu? Zer? Madonna. Orai. Neska. Bai. Eta, hori. Ba, beira. Lady Gaga. The Devil Wears Prada 2. Laster zinemetan. Perfecto. Madonna! Madonna, bai. The one and only Miss Madonna itzuli da, The Legend, eta Madonna ere igo da nostalgiaren masturbazioaren trenera, eta aterako digu Confessions on a Dance Floor 2. Ez baduzu ezagutzen Confessions on a Dance Floor da Madonnak 2009an? Ix, bai. Born This Way ostean? Ke amalas? Ez, lehenago. Bale, sortzian. Uste dut, lehenago. No, Born This Way da 2010. Beti uste dela sortzi. Ez sortzian da de Fame. Zuek badakizue, parentesi txiki bat, kezkagarria dela, baina niri esaten diatenean norbaitek urte bat,
edo zin urte rollo 2008tik aurrera. Ni beti bezete dut Lady Gagaren diskoetan. Vale. Pero esaten diat, 2013an egin, no seketan in plan, art pop. Claro. Da como matematikoa. Ni momentu baten Ja, egiten nuen ile pentsatzen dut, koloreekin, en plan, baina vale. ez. Disko hau. 2008, The Bai. Fey. 2009, The Fey Monster. Beira. Eta ez dezu ubikatzen zure... Amaika Born This Way. Uste dut. Beira. Bai, 2008. Nik ezak eze sistema daukodan. Lehen zien ile koloreak, orain supongo diola nire depresioaren faseak. Ja. Baina, beno. Vale, itzulita. Bete, Madonna, ni Confessions on a hemen. Dance Floor. Da, berak atera zuen disko ikoniko bat. Guztiok ezagutzen dugun Hang Up abestia bertan dago. Daukot hemen. Jarri. Ai, bale. Ora jendeak Orain badak zein den. superorganik. Orain jendeak orain ikasiko du orden Madonna. Confessions 2, gauza bat. Confessions 2 albumak ez dauko zerikusirik Confessionsekin. Ikusiko dugu. Jarri dio izena? Baina ez terbaitik gati jarri dizten hori, ez? Bai, saltzeko gehiago. Baina ez dago da como dance musika, como en plan, dantza egiteko, no seke. Izango da. Portada ez dakiten, baina badago ez da portada, baina irudi promozional bat dela, hola, bi hanka, un coño bien abierto, Un coño pisola. eta hor dago altavoz bat erdian, Vale. eta da, dena, Miss Everything. Hori da art popen kopia bat? Ez. Vale. Bueno. Te quiero No, decir. baina ez. Confessions on a Dance Floor 2 egongo gara entzuten. Egin genezake, nahi duzu review bat egitea? Listening party. Listening party The bat Confessions. egitea. Utzi gora iruzkin. Vale, eta musikarekin bukatzeko, Musikaren doinua. Zara Larsson, the one and only Miss Zara Larsson, nire obsesioa, nire dena, nina goberarekin, bueno, es que, egunero pentsatzen dut beratan. Begira. Beratan? Bai. Gaur ez nago ni Biak. oso piztuta oraindik. Zara Larssonek anuntziatu du, maiatzaren batean, okerez nago, edo bian, batean uste dut, Girls Trip, Midnight Sun diskoaren remixen diskoa, Zoragarri. izen zoragarriekin ere, dena emakumeak, dena perfecto, haien artean Ina, Eurosummer abestia Inarekin, ninago Toma por culo. estreñituta, No. eta oso pres gaude Zara Larssonen Girls Trip entzuteko. Eta ez bauzu entzuten, misoginoak zarete. Ala. That's it. Eta jarretuko dugu musikarekin, baina oraingoan bagoaz musikan oso asteburu garrantzitsu Badakitzule batera. gure programa gehien bat musikan, zentratzen dela, musika Bai, aktualidadea eramaten dugu. gaztea. Hori. Gazteen artean entzunena dena jorratzen dugu gure musika programan. Zer gertatu da orain? Coachella izan da aurreko asteburuan, eta aurreko asteburuan, ze badakizuenez, Coachella 2 asteburu dira. Kuku. Coachella. Eta egonda Coachellako erregina. Bai, zer ikusi? Vale, Bai. Coachellan gauza asko gertatu dira. Murdo bat. Nondik hasiko gara? Musikatik edo partaietatik? Partaidak. Vale, joan dira, estatu mailako influencer asko, Bai. egon direnak asteak eta asteak, como beren lukei buruz hitz egiten, Tote eta Fernández. jaipeatzen eta bar, Bai. tu, mojon, Bai. mojonako, Bai. mierda, puta mierda, askerosidad. Osea, ze look dira horiek. Osea, jartzen duzu, cool weieko, botita cowboy bat, gona bat, ez diguna ezer esaten, alkandora bat, Lolita, zuri buruz hitz egiten nahi naiz, alkandora bat oso itxusia, eta cowboy txapel bat, eta Coachella, bete a la mierda. Ikusi ditut, inoiz ikusi dituan look txarrenak Bai. Coachellan. Bai. Zer gertatzen ari da? Bai. Recession time. Horixe da. Atzerapen garaian gaude. Influencerrak Coachellan, alde edo kontra, ekarri dugu gonbidatu bezala Mariló Montero. Nahiago dut Goya sarietara joatea. Hombre, hau egiteko, bai, sin Ez duda. hau egiteko, Bai. mierda hau egiteko, Jorge Zairus, osea, zer da? Jorge Zairus. Eta James Charles. Jaime Carlos, egonda ridikulua egiten. Egonda 6 urte jaipeatzen me bai, I am the queen of the Coachella, eta gero egin dau. Hello? Eta atera dau como body urodin bat. Eta Oh, ya está. eske ni flipatzen dut. Ya está. Zer gertatzen ari da modaren munduan? Que Recession mundu guztia da indicator. como... Buah, lukazo hau. Luka prestatzen naiz. Eta gero, iristen da momentua. Mhm. Eta But Tote you did Fernández. nothing. Eta Tote Fernández, incluso, mark my words, Bai. incluso Tote Fernández zerbitatu zuen look batekin. Bai erdiongi, bai egin zuen. Baino besteak. Vale. Zero. Non dago zirkoa? Non Gure dago zirku- zirkoa? gure zirkua. Gure zirkua Bai. non gelditu da? Guk pailazoak ikusi nahi ditugu. Horixe Nik da. ez dut nahi Stradivariuseko look bat ikusiko atxelan. Ez que da I bastante don't want fuerte. any fucking H&M. Ah, H&M? H&M. Him.
Vale. Lukak. Triste. Desastre. Zergatik die bi asteburu? Dirua ateratzeko. Egia da. Badakizu bigarren asteburuan merkeagoa dela, eta ez dut ulertzen zergatik, ze bigarren astebura izan da hobea. Kasu honetan. Baina jende berdina dago. Bai. Programa berdina da bi alduz. Baino ez. Baina aldatzen dute como Baina ez zapata bat. berdina, ze. Bagoaz musikarekin. Lehenengo asteburuan erregina izan zena, izena, lehenengo asteburuan da Sabrina Carpenter. The one and only Miss Sabrina Carpenter. Bai. Bera badakizue dela dena, bera dela perfecta, berak egiten dituen showak direla dena. Eta aurtengoa izan da, bueno, un despliegue de medios ikaragarria. Osa, badago momentu Medio bat. mordo bat, bai. Badago momentu bat, obsesionagarria. Bera dagoela, hor, tikiti, dena kotxeak eta no seke, como pixkat parking lot, no seke. Eta bera dago, tegiaturik gabeko kotxea? Deskapotable batean, Claro. dena perfecto. Eta batean, bere aulkia hasten daula altxatzen, eta ateratzen da ura aulkitik, hola egiten du Bai. iturri bat, eta bera bueltak ematen, eta da dance break. Bueno. Eta ez aizu iruditzen dela ura malgastatzea? Igual zai. Osa, sentitzen dut. Momentu hori da. Bueno, es que Sabrina Carpenter da dena, da perfecta, eta da, niri esaten behiazu, vale, ematen badizkiazu bizitzako 20 urte, Sabrina Carpenter izateko, esango nuke, take them. Eta gero ja? Igual zait. Vale. Ni Sabrina Carpenter izan nahi dut. Bueno, baina hori ezin da gertatu. Eta bigarren asteburuan, gainera, atera zuen Madonna. Bai. Eta atera zen Madonna, eta beste zuten Like a Prayer. Bai. Bueno, Que ze pegetan momentua, jako ze mordo bat, guapak egia esan. biak, Bai. ze perfektas. Berriz entzumar izan ditugu gizon nazkagarri incel misoginoak hitz egiten Madonnaren adinaren inguruan, haik dutenean beren zakia esmegmaz beteta, Iggy Pop. adibidez. Eta dena, Madonna, no sé qué, porque Madonna atera zen, con un body coñero, dena perfecto, bera daukadan gorputzarekin, plas. Maite dut Madonna. Bai, Bai. Bada tipa bat dakiena relevante izaten jarraitzen, inork ez bezala. Bai. Darama relevante izaten 206 urte. Eta Madonnaren buruz egiten diren titularrak, beti dira. Zeba. Terelu bezala. Zubialtzen dizkia zurro jo, Madonna beren 60 urterekin jaten ez dakiz zer. Bai, metidos en poperen directo. Da zora garria, berena. da zora garria. Daukot komentario bat. Bai. Slater, Eske, Coachella, eske, privatu dut, baina bai, guazen jarraitzera musikarekin ordan. Barkatu? Slater Coachellan dena ere. barkatu. Egon Eta zen bera, con un trapo, Bai. escenografia gabe, zaldi batekin bere atzean, egiten como gauza bat, como pixka bat, Eske Slater da Zara Larsonen Evil bertsioa. Wario. Nik ja hori ikusi dut eta jazten dut Zara Larsonen desikusi. Warioa, Baina bai. da zora garria. Mira, ni Slaterren disko berriaztuk esan diazu 11 alitzen zuteko. Ez zitzaizun gustau Eta lehenengoa. entzunuenean kaskoekin, Bai. Zarata.com. da perfecta. Bai, ze dauko, Crank. zaratatxu kopuru justua mainstream izateko handian. Ez bauzu ezagutzen, Orduan, bai. entzun mesedez, Worst Slater, Girl in America. Slater 3 Y-ekin. Aitortu behar dut, hau pixkat problematik. Izena dela mierda bat? Ez da. Vale. Em, Ez dela trans. bai. Ez que ez da trans. Jolin. Ez da trans. Baina ez fizikoagatik edo, zizkiz duen ezagutzen, baina nire... Talentuagatik. Bai, Ja. bai, olako musika ona eta trans ez ditzatea, Bai. komarritzen hau. Zeida Jamelek dion Infowars podcastean transemakume artisten ezaugarri fundamental bat, agian ez litzateke lain fundamentala izango, dela rebeldia. Ze Eta ongi beti, egitea musika. bai, baino rebeldiatik. Badakizu, bai. inoiz ez dago como musika suabe ukelele bat. Badakizu, ezin dozu egin, hori egia da, baina hori oso rebelde da. Baina ezin dozu egin, Bai, eske un orkentzun nahi du. horregatik esan nahi du, baina ez dago, beti dago como rebeldia poso bat, eta Slaterrek badaukau. Eta ematen ditu elkarrizketa hauek esaten, naiz gorpu bat, eta nago amaituta, eta jazta ditu dalako, eta berazi urtetan ez emakume bat, eta arrazoia dauka. Bai. Baina dabil aurkitzen bere bizitzako momentu honetan izugarrizko arrakasta bat, eta nago super arro zeu da bigarren Brad Summer estilo bat. Ba, Badakitzu, ados. ze Charlie XCX lo izitxun 46 urte, eta zunean Bai, Brad. bai. Orduan Kontua da, kostadu. eske Zara Larson hor dago, orduan Slaterrek... No, Slaterrek pixkat- da petit. Bai, da petit, baina da Petitago. perfecta. Osa, Bai. entzutera Slater. Jende gehiago egon da... Eta da lo justo de alternativa. Nahi dututzi bideoan grabatuta nik entzuten nuela popularra izan baino nago jarraitu. Ok, girl, nik ikusi nuen Bad Jal Bilbon,
Zuzenean? Txintxarri antzeko taberna batean, oza, rollo, super txikia. Baina duela 16 urte. Duela 16 urte, ikusi nuen Batjal, porque badakizue Batjal famatu egin baino lehen gehiak ja entzuten genuela Batjal. Mercadona. Eta jendeari ez zitzaion gustatzen, oza, jendeari en plan, fisetero zitzaion gustatzen Batjal. Claro. Fariseos. Horixe da. Fariseos. Bai. Eta ateratzen gin tonic bate, bueno, kopa batekin eskuan, no seket, perfecta. Oso ona. Total. Katzai taldea ere egon zen Coachelan, kontzertu zoragarri bat ematen. Eta egon zen momentu bat egon zen momentu bat oso tal, ateratzena las K-pop Demon Hunters. Eta bestu zuten Golden, denak elkarrekin. Harmonia oso politekin eta dena perfecto, baino... Baina K-pop Demon Hunters diak kataiz. Ez. Vale. Dira, beste gauza bat. Eta bestu zuten atera. Bai. Ah, zepolita. Ba, eske Katzai... Baina Katzaik ez Tio, du abesten, Katzai... Ba, eske hori izan barnon orain. Congratulations. Katzaien arazoa da zuzenan abesten dutela. Claro. Eta ez dut ongi abesten. No. Eske dira Baina usteaz perfectas. konzeptuala dela. Bai. Osa, gero, haibez Golden oso ongi abestu zuten, egiten zuten harmonia eta oso ongi, baina gero abesten dute Narli, ezin dena abestu, Ezin da eta abestu. oiukatzen dute, eta gainera orain manon ez dago, eta no seke, bueno, zirzense, baina da perfecta. Congratulations. Eta uste dut, gero Lisa, egon zela... Lisa Simpson? La Lisa. Eh? Lisa, Vale. Blackpink. Bai. Egon zen ez dakit noren kontzertuan zegin dute abesti bat elkarrekin, eta no Oso da seke. verdad. Baina badago momentu bat... Bruno Mars. Ateratzen... Ez? Vale. Hori da Rosé. Ai. Lisa egon zen eta ateratzen zen como CGIz egindako como aingeru erraldoi bat eta no seke, eta flipantea da ikustea. Qué bien. Gero enteratzen zara zuzenan etzela hori ikusten eta como un poco bajona. Ah, da bakarrik. Dakarik bideoan. Da pixka bat... Baina hori da egin behar dena. Baina hori da pixka bat Zoetrope diskoak bezala. Ezagutzen dituzue Zoetrope diskoak. Vale. Konta igual. Badaude vinilo disko batzuk direla como que birak ematen dituzten, baituzte como irudi txiki asko, eta orduan birak ematen hasten direnean mugitzen da irudia. Ez da, badirudi mugitzen ari dela irudia. Vale. Banik bat erosi nuen Lady Gagarena, dena emozioa, dena perfecto. Resulta, disko horiek gizaki begiarekin ezin dira ikusi. Bakarrik kamarek hartzen dutela. Orduan da, como, Jodete, guapa. nik zer hostiarako nahi dut. Hori izan, eduki nire begiekin ezin dut hori ikusi. Igotzeko bideo bat Instagramera. Baina igual saldu nuen binte den. Esan nuen nola. Zotropolis. Eta saldu zion pertsonari abisatu zenian. Ez, Vale. porque hori igual da, oza, mundu guztiak daki eta nire nintzen bakarra, baina ni ziur negoen hori ikusiko nuela, eta ez nuen ikusi. Total, Coachella, guazten debatearekin eta mobidarekin. Debate! De caliente actualidad. Qué Vale. guai. Lehenengo aldiz, nago, ni bueno, ez lehenengo aldiz, baina baitut bihotxo nire barruan, nire bihotza bananduta daukat. Alkatu. Hitz egingo dugu Justin Bieberren inguruan. Vale, Nik be bai ditut. testu ingurua eta gero debatea, vale? Sentimendu kontrajarriak, bai. Testu ingurua, Justin Bieber izan zen headlinerra, Coachellan, Bai. zen handi bat, Coachellan, Bai. izan da, bai, Justin Headliner Bieber. izateko hain handia da. Nabil galdetzen. Justin Bieber da Coachellaren historian gehien kobratu duen artista, 10 milioi euro. Baina, zer gaitik? Daniel da, Justin Bieber. Baina hain handia da hondik? Bai. Justin Bieber. Bai. Vale. Behin handia, beti handia, Baina, Hain handia. jende handia asko dau Coachellan. Nor. Iggy Pop. Iggy Pop ez da Justin Bieber, Como baino... huele aquí a basura. Iggy Pop ez da Justin Bieber, baino erdia. No, hori badakit, baina ez negien Justin Bieber inbeste zela? Bai, bada. Gainera, urteak pasa ditu kontzertuak eman gabe, orduan zen como bere comeback handi bat. En plan, Kantatzen joder, dau Baby. Justin Bieber bueltan dago. Vale. Vale. Justin Bieberren kontzeptua izan da, bere logelan, Bai. ordenagailu batekin, abestiak YouTubetik jarri ditu zuzenean. Eso me flipa. No, orai debatea, Bai. porque eskenik ere eritzea ditut. Bere logelan, portatiarekin jartzen zuen, abesten zuen, badogo momentu bat. Ez gainera joditzen dit abestia bizatea, baina abesten duela Beauty and the Beast. No, Beauty and the Beast. Justin! Baina abesten du, ni txitsipollo, Se Ze hasten da, como bere oraingo ahots grabearekin, show you off. Tonight I'm gonna show you off. Eta gero apetan aldatzen du bere Justin Bieber ahotsera, eta Justin. izan zen momentu bat. Baina, bueno, total, que abesti horrek jaso ditu 10 milioi reprodukzio azken atzo. Vale. Eta karo, nor dago abesti hortan? Ah, Cesar Millán. Exactly. Bai, egia da. Total, Vale. hau izan da kontzeptua, Justin Bieber, ordenagailu bat, YouTubeen jartzen abestiak, abesten, hori zen como bere kontzeptua, pixka bat ere, como Ai, Marceta. besarkatzen bere iragana, ere, pues asko... Egin zuen Baby. Dena abestu zuen. Vale. Ordan karo zen como bere iragana besarkatzea, pues asko gorotatu duen
aspektu hori. Hombre, bai, eta trauma asko dago. Vale, guazen debatearekin. Bai. Zerekin hasiko gara, alderdi ona edo alderdi txarra? Eto era muy sacrificado. Niri txarra interesatzen zait gehiago. Vale, hasiko naiz alderdi txarrarekin. Ez du Vale. zer egin. Gizon bat da. Bai. Eta gizona denean onartzen zaio eta txarotzen zaio deus ez egitea. Bai. Ateratzea hor bere ordenagailuarekin, 10 milioi euro kobratzea, deus ez egitea. Zezuk badakizu Coachelan eta kontzertuetan eta artistek oraintzen dutela atretzoa. Osea, Sabrina Claro. Carpenterrek Justin Bieber baino gutxiago kobratu du eta berak ordaindu du Bai. kotxetik ateratzea aulki batean eta iturri bat Iturri bat sortzea. izatea, bai. Orduan, mierda puta bat da ikustea, nola berriz ere emakumei exigitzen zaien kotxetik ateratzea eta iturri bat sortzea, eta ateratzen da Justin Bieber ordenagailu batekin eta dena txalotzen zaio. Bai. Eta ez dut egin behar, eta 10 milioi euro kobratzen ditu, eta dena perfecto, eta badoa bere etxera, eta gainera izan da berria. Izan da dena perfecto. Bai. Vale. Bestea. Orai, Bai. kontzertu aski izan zen. Eta kontzeptuaren barruan, inkluso gizonen markoen barruan, zuk motor hori saldu biezu. Zuego misareko atxelan zure ordenagailuakin bakarrik, eta egin kontzertu on bat. Eta hori inork ez da hoitan. Orduan, egin A ber, ez da egiten porque ez da uzten. Billie Eilish, Ariana Grande, ezkezin dute hori egin. No, nabil esaten inkluso gizon beren barruan. Privilegiotik. Pero si gizonek ez dute bal ordenagailuarena ez, baina zer egiten dute Pues kontzertutan. jo que sé, jarriko dute kotxe bat bueltak ematen. Ez dakit. Nork egiten duen? Ez dakit, Ez baina dute egiten deus dute egiten. ordenagailutik musika pintxatzea, baina pixka bat gehiago. Edo ez dakit. A ber, Justin Bieberrek gutxienez izan du kontzeptu bat. Izan du Hori. zerbait. Ba, eso Badauka goi. saltzeko zerbait. Eta gainera aski ikusteko ere izan da zoragarria. Ea. Hala ere, pues, esan dugun guztia. Bai, Ordan, nik alde batetik da como, gizon bat, gorrotu dut. Beste alde da como, Ez que uste dut hau dela privilegioaren erabilera zilegiago bat, kontzertu mediokre bat egitea baina. Ja. Porque gutxienez, kontzeptuala da, txarra, nahi badezu en plan, nagia edo nahi dezuna edo alferra, baina kontzeptuala da. Orduan, privilegiotik eginda baden ere, bada interesgarriagoa, que el concierto de hip-hop, barkatu ez dakit nor gehiago fan den Coachellara. Baina, egin beharko genuena, da, privilegioa deusestearekin, ez da, osea, ez dugu behar Justin Bieber kotxe batetik ateratzen eta iturri bat izaten. Zeba ez? Behar dugu askatasun aukeratzeko edo hori egitea edo bestea guztientzako. Badakizu, osea, igual Sabrina Carpenter nahi egin kontzertu bat en pijama. Aimarzeta. Bueno, me egitea. Bai, noski baietz. Hor dago asuntua. Kontua Sabrina da. Carpenterrek faiatuko balu koreografia den pausu bat, izango litzateke birela. Exactly. Justin Bieberen kontzertua zoragarri izan den arren, ez kontsumitu gizonak. Hori da nire mezua. Gizonak kontsumitu, en plan, haien gorputza. Haien artea zerbait esatarren. Bale. Gays and girls. Geiz gizonak diabe bai. Depende que Uste duzu etikoagoa dela entzutea Omar Ayuso, no, dizan da? Tipo hau, Troye Sivan baino leheno ikusi genuela, Primavera Sounden. Qué fuerte. Ez zeritzen baino bai. Con unos shorts de glitter. Bueno, baina Vete a dormir. hori ematen digu. Bring Eta a como book. homoerotismo ematen digu. Daukote txian homoerotismo. Bueno, baina nik nahiago hori ikustea, zenen Justin Bieber bere. Justin Bieber homoerotikoa da. Amor. Si da como nazkagarria. Nire ematen dit como zero hot. Ah. Iritsi como Oh. como zikine. Ba beira. No me gusta. Eta hor egon zinean, kontzertua ikusten. Bueno, ikusten ez, ikusi dut TikToken zerbait. Ah, bani bai. Baina hori. Pues hau izan da. Bai, uste dut Coachelaren inguruan ez dugula dauz gehiago esan behar. Ba beira, daukotzu aktualidade gaia. Bai. Ai, que guai. Horrela ez dugu gaia jorratu, erkezen batera. Vale. Guazen orai internetera, musikatik internetera. Wow! Candente actualidad. Candente actualidad. Soy una pringada eta Junior Healy ¡Alacatrans! ja ez dira lagunak. A mí esto me la pela. Vale, zuri, baina niri ez. Jo Vale, bai super itxoin, sartuta. Clap if you care. No, I do care. Vale, venga. Ordu, norbaitek ez badu ulertzen, nola esan genezake komun heterosexual. Ba, beira. Hau da... Aita eta ama asko maite dutenean. No, hau da, banandu zienean Andy Lucas. Ze banandu dira. Ze Lucas se le subió la fama a la cabeza. Hori egia da. Eta dauko bebai sudurra kristo bateina. Bueno, ba, egon da, kristoren movida. Bai. Junior Healy eta soina pringaren inguruan, porque Junior Healyk esan duzuzeneko batean, bai ez direla lagunak, soina pringadak kendu zuela bere jarraitzaietatik eta jarraitzen utzi zuela. Da inpatetiko dena. Bai. Gero zoragarri. diseccionatuko dugu, baina bai esan timeline oso. Eta hori esan zuen, eta ez direla lagunak, eta bueno, baitz egin zutela, baina berak oso argietzukala, zergatik ez ziren ja lagunak. Soina pringadak orduan erantzun zuen, EPSA podcastan, bueno, lehenago ere erantzun story bat, bueno, sin más, baina orokorrean, EPSA podcastan esan zuen, tipo honi,
fama asko egozitzaioela burura, ja etzela ongi portatzen berarekin, oza, orokorren bakarrik hitz egiten zuela, zenbakien inguruan, eta soina pringada joan zenean, Rosaliaren kontzertura, holtzara, nola esaten da, konfesionariora, Junior Gil zegoela como celoso, eta bakarrik hitz egiten bari, nik esango nuke hau, nik esango nuke beste hau, Rosalia gonbidatu kontzertura, no seke, como pixkat, attention whore. Baino, oh my god. Eta soina pringadak dioen, pues que ya nazkatu zen, que gainera bere identitatea duplikatzen zuen, en plan. Vete a la mierda. Neri hori hori Es que, amor. Neri hori hori pixkat ridi, baino bueno. Bai. Eta sin más, pues soina pringak esan zion, en plan, oye tío, ez nago tal, eta tal. Eta Junior Gilek esaten zion, baina jarri bideren bat, porque zutu lertzen zergatik diozun, fama igo zeidala da, edo zertan ikusten duzun. Hori beste mierda bat da. Eta soina pringatzen rollo, tío, que nik ez dut ezi behar, aztertu zure jarrerak, eta puntx. Eta ez dira lagunak. Ez dut ezi behar, baina nahi badezu gelditzen gara. Oso, eski oso raroa da. Ez que gero Junior Gilek esaten zion gelditzeko, eta soina pringak esaten zion, como que ez hitz egiteko, no seke, pixkata raroa da. Esferatik zaudeten entzule guztiei, bai, gabitz egiten bi lagunen artean ja ez direna lagunak. Hone daukon interesa, vale? Baina dira bi pertsona gure munduan flop kulturalen entzuleen euneko aldi batek ezagutuko ditu eta kontsumituko ditu. Oso influyentiak ezan dira. Soina pringada bakizun orden. Hainbat puntu daude tratatzeke, eta niri lehengua iruditzen zait dela, hau diela, bi pertsona diela, bizi diela nortasun publiko bat izatetik, porende, daude kuku buruan, eta bigarrengoz, iruditzen zait, ez dela ignoratu behar, soina pringada itzulidera, mainstreamera, Junior Gilirekin batera. Ze bazegoen bera igotzen berriro ere, baino... Ez nago ados. Para nada. Benetan, bota zuen golpea ezen izan tiponekin motasunean. Pero soina pringada egon zen Bake Off programan. Egin zuen Special People Club. Egon da gauza asko egiten, Junior Gili, baino askoz denago. Suposatzen ez baietz. Soina pringada izan da beti... Baino, bai izan da mutuamente beneficioso. Hori bai, baino, bueno. Baino, como gauza guztiak bezala ez, gubiok ere bikote gara eta ere... No, baina ni nahi zugarrizko lastre bat zuretzat. Oso polita da egiten duzun lan karitatibo. Ni empleatzearekin. Ez da egia. Vale. Total. Zer. Berriz ere, como que ez dago errudun bat. Ez da inoren errudun. Daude bi errudun. Hori, biek egin dute zer. Porque biek daz burutik jota, eta biak da bizizaten, eske jardizen jelos kornitaz, eta bestia da bilitz egiten zuzenean, egiten munduko gauzarik ambiguoena dela, bueno, zuzenean gaudenez eta galdetzen ari zaretenez, eske, erantzun behar dut, ze bestela galdetzen jarraitzen ez dute, baina erantzun dut, bakarrik pixkatxo bat eta gero galdetzeari utzi, mesedez. Bete tomar por culo! Hori ezin dezu egin. Eta gero baino ikustu dut Junior Gileri fama egoko zitzaioela. A ber... Noski baiet? Pues normal, no? Bai, mundu osari, sup-i, bebai? Ziur. Sup. Ziur. Peanut butter soup. Ziur. Menudo Ze ondori ateratzen dugu hemendik borroka guztietan, edo askotan, diskusio askotan, a ber, gehienetan, ez dagoela errudun bat, dela, como... Ai, ze polita. En plan, ez que askotan, como que jendearen egoa da, como nire errua da, zure errua da, zuk esan dutu, nik esan dut, eta askotan da, como, bale, eske biok egin dugu zerbait. Nik uste dut biok dabitzela egiten oso koreografia elegante bat, non nahi dute haien desberdintasun pertsonalak resolbiru, nahi dute haien bizitzarekin jarraitu, eta bebai nahi dute elkarrizketa bat sortu. Noski. Orduan, biok daude jolasten este rollo de, bueno, baino, ez dut honen inguruan hitz egitea, baino honek die detalle guztiak. Orduan, que les vaya muy bien, que se diviertan. Igual hemendik 6 urtera berriz juntatzen dira, ¿te acuerdas cuando salvamos a Carla Sofía Gascón de la cuneta? Barregatik. Ei, goraintziak hemendik. Baizu flipatu nuen, nik ez digien jendeak, jende gazteak. Bai. Badagoela jendea, zaiona, ongi erortzen zuena pringada. Badago, bai. Qué fuerte. Badago jendea ez dakiela norden Samantha Hudson. Esan duen gure lehenengo programa, paso dira 98. Baitzu dela gutxi ezagutu dela pertsona bat queerra ez duena Samantha Hudson ezagutzen. Ez que badaude, hor kanpoan daude. Galdetu Samantha Hudsonik esango dizu ezetz. Baino, badaude hor kanpoan. A ver. Bai. Bueno. Zer? Gertatu zaigun? Ez que queer igual azkarregi esan dut. Homosexuala. Eta dut. Whatever, azkeneko berria eta garrantzitsuena nire urte betetzea izan da. Toma por culo. Eta izan naiz oso zoriontxua. Bai! Bai. Ole! Eskizu bai nire urte betetzea zen hortzegun batean, eta nik ospatu dut hortzegun hortzirala larun bata eta igandea. Eta astelena eta zertera. Ez da egia. Hombre, si por mi fuera. Hogeita bederatzi urte bete ditut datoren urtean, 30. Oh my fucking god! Espero dut Flop Kulturako 4. denboraldia egitea eta bertan ospatzea nire 30. urte betetzea. Ez dakit nola.
Striptease bat. Igorrek egingo digu striptease bat, nire Bai. 30. urte betetzea ospatzeko. Beira. Igorretazu, Bale, bai, dugu inorrek gehiago behar. Ni ez nantzu Perfecto. behar bat ere. Pues beira. Zerbait aportatzeke, zer oparitu dizu? Ai, Tomodachi Life! Toma. Tu, nago, obsesionatuta. So delicious. Tomodachi Life da Nintendo 3DS garaiko jolas bat, eta orai atera dute Nintendo Switcheko bertsioa, gainera nire urte betetzaren egunean, eta da dena. Da pixka bat Animal Crossing, pixka bat Sims, pixka bat, bueno, pues baituzu zure miak, Bai. eta bat sortzen dituzu, eta haien artean erlazionatzen dira, eta bizitza bat, eta dena perfecto. Sortzen dezu komunitate bat. Bai. Komunitate horizontal, asertibo, asambleario bat. Bai. Autogestionatua. Bai, transbibo jomarika horizontala. Eta haien artean hitz egituta haien interes komunengatik, adibidez, ze jarri diezu? Travestis. Edo anoni. Anonimamente. Ze gehiago paritu dizu, Gauza gehiago. Miniatura bat. Bai, logela bat miniaturan. Miniatura logela bat. Gaude gure Aiton Amon bizitzen miniaturak montatzen gure etxeko Bazkaltzen sangria bat. Bazkaltzen sangria bat, eta gero dobladas. Terraza batean sangria bat edaten, eta biak dobladas. Doblaturik, txabal. Ai, ama. Jóvenes eternamente. Baino lotxagarria. Bueno, ze botatzen diote sangriari, toki honetan? Bai, ez dago xoa dagoen, Bai. Sin más, hau izan da dena, zenbat denbora dara magu, lugar edo igo. Hau izan da, ja. Zigor baitugu bitek. Hau izan da kapitulua. Hau izan da, ja. Sin más, gaia gordeko dugu beste egun baterako. Bale, ingo dugu karta jodaz txikitxo bat. Eta ja dena perfecto. Datorren astean 100. atala berezia, gonbidatu berezi batekin. Me cago en la mar. Ez duzue imaginatu ere. Ez galdu, eta guazen jolasarekin. Norrezko da? Nik galdetuko dizut zuri. Bale, hau. Bale. Hartu duzu, etxoin. Zer? No, hau dia, onak dia. Bai. Que badakit jolasten. Bale. Eta orain jarri badut musika, eta gero jarri dizut erantzunen efektuak, eta gero bazkaldu egingo dut. Kaixo eta ongi etorria algin estarraz gure jolasera. Lehenengo galdera non dago Zumalakarregi museoa? A. Ormaiztegin, B. Tafaian, edo D. Irunen. Ormaiztegin. Zuzena da. Bai, toma! Bigarren galdera, non jaio zen Nicolás Arredondo UGT sindikatuko idazkari nagusi ohia? A. Barakaldon, B. Sestaon, edo D. Portugaleten. Ez da zuzena Barakaldotarra zen Nicolás Arredondo podcasteko laguna etorri nahi duzunean. Non sortu zen Euskal Herriko lehenengo ikastola? A. Bilbon, B. Arrasaten, D. Donostian. Arrasaten. Ez Donostian. Qué pesadas de Donostin. Ai, la puta real, tío, nago nazkatuta. A tomar por culo. Tu, es que debekatzea ja, futbola. Se acabó. Ez que berriz diktadora. Ai ama, irugaten galdera nahi duzu jasotzean? Bai. Beno, zein kolore erantzi zieten karlistek liberalei Emeratigarren mendean? A. Zuria, B. Gorria, D. Beltza. Zuria. Ez. Beltza. Joder, macho. Eta non jaio zen Aurelio Arteta euskal pintore handia? A ver, cariño, Aurelio, es que... Bilbon, Irunen edo Irunean? Iruñan. Ole! No, es que estás pronunciado ondo, Bilbon, zen erantzazuzena. Tongo, zer lehiaketa irabazi zuen Catherine Lacoste, golf jokalari lapurtarrak? Golf! 1967an, Frantziako txapleketa, Estatu Batuetako irekia, edo emakumeen British Opena. Emakumeen British Opena. Ez da zuzena, Estatu Batuetako irekia izan zen. Jandezu mierda bat. Bi, asmatu ditut. Bat bakarrik. Ez bi. Ormaiztegi eta? No, bat. Pensaba. Orain egin zuk niri, venga. Noiz da guztuko litzedake bakar bat ere ez asmatzea. Gertatuko Como da. zero. Asko saiatzen bazara, ziur gertatuko dela. Hau. Venga, Hau. Guazen Danelen galderekin. Ai ama. Hasieratik musika. Joder, macho. Orain, pozik? Zein da Euskal Herrian eremu handiena duen udalerria? A. Maula Lestarre, B. Gasteiz, D. Baztan. Gora Baztan. Baztan? Gasteiz. Izan behar nuen, baina Baztan. Baztan da lurralde bat? Udalerria. Udalerri bat, Claro, da como... Nor izan zen Iruñeko lehen erregea, Eneko Aritza, Lupo Otxoa edo Sancho Lehenengoa? Eneko Aritza. Bai, haupa Eneko. Eta hortik dakatzu izan. Haupa sin más. Zein hiritan dago Euskal musikagileen artxiboa? Bilbon, Baionan edo Errenterian? Berrenterian. Bai? Ah! Bi.
Nola esaten diote baserriari Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako leku askotan? Etxalde, basetxe edo jauregi. Basetxea. Etxalde. Zein kartzelatik egin zuen ies Joseba Sarriona India idazle bizkaitarrak 1985. Oda, de Sarrai. Okainatik, Herrera de la Manchatik edo Martutenetik. Martutene. Yes. Ole, Yeah. sarri askatu. Zein tresna erabiltzen da joko garbian deitu pilota jokoan aritzeko? Komo? Joko, no? Zein tresna erabiltzen da joko garbian deitu pilota jokoan aritzeko? Vale. Ze uste da galdera hori? Zuke esan erantzuna. Eskularroa, xistera txikia edo sarea. Xistera? Bai. Xistera xale guztiak. Oso, ongi. Eske oso listuan Lau. naiz, eskerrik asko. Hala, hau izan da gaurko Hau kapitulua. izan da dena mila esker entzutagatik, gaurko atala dena aktualitatea, espero gustatu izana. Komentatu, bidali WhatsApp, bat. Ei, mundua horrela doa, ez baduzute gustoko ez da gure kulpa. Hori da, egin aktualidade hobea. Agur, cariños. A toda por culo. And I'm tuned into a station light with midnight.